Gipuzkoako Foru Aldundiak harrera egin die gaur goizean korrikako antolatzaileei. Martin Garitano aldun nagusiak hartu ditu Donostian AEK eta korrikako antolakuntzako ordezkariak. Helduen alfabetatzearen garrantzia nabarmendu du Garitanok eta adierazi du aldi berean aldundiak erabateko konpromezua duela euskararen aldeko martxa ezagunarekiko. Gaurkoan Gipuzkoako Foru Aldundian AEKako eta korrikako arduradunak hartu ditugu, nolabait berresteko gure gobernuaren konpromisua euskararekiko eta baita helduen alfabetatzearen lanekiko. Esan behar da, ez dagoela hizkuntzarik hiztunik gabe, eta beraz berretxin behar da helduen alfabetatzeak daukan garrantzia. Honela, azaldutako konpromezu horretaz gain, aldundiak 20.000 euroko ekarpena egingo dio korrikari. Honekin batera, gure konpromisoa berresteaz gain, korrika honetan gure ekarpena izango da 20.000 eurokoa eta diputatu guztiok kilometro bat korrituko dugu ere, bat egiten dugulako bai korrikarekin, bai alfabetatze euskalduntze koordinakundearen espirituarekin.